Trasmotxo. Zuhaitza lepatzea tradiziozko ohitura bat da eta adaburuak inaustean datza. Egurra, bazka edo fruituak ekoizteko. Funtsezkoa da aipatzea, zuhaitz motzek edo lepatuek biodibertsitaterako duten garrantzia. Izan ere, haien tamainari, sortzen duten zur hilari edo haietan agertzen diren zuloei esker, animalia, landare eta onddo askok babesa eta janaria aurkitzen dute hemen. Okilek, urubiek, saguzarrek, katajinetek edo muxarrek hemen dute etxea. Inguru honetan ikus daitezke, txondorren eremua den honetan, garai batean lepatuak izan ziren arte ale bikainak. Ikatza ekoizten baitzuten moztutako adarrekin. Arte horietan, lepatzearen ondorioz, orbaindutako korapiloak ikusten dira. Izan ere, oihana bizkorrago birsortzen zen zuhaitzek lepatzen baziren lurrera bota beharrean. Emakumeek lepatzen laguntzen zuten zuhaitzen adarrak biltzen eta trontzatzen, horiek neguaren egurrerako eta animalien elikadurarako erabiltzen ziren. Artetik, emakumeek ezkurrak biltzen zituzten, eta ogia prestatzen zuten horiekin egiten zuten irinarekin, eskasia garaietarako. Gainera, etxean erretako egurraren errautsa erabiltzen zen arropa garbitzeko.